Jardueraz beteriko egitaragoagaz datoz aurton be izarrako jaiak. Abuztuaren 27-tik 29-ra ospatuko dira urten 10 urte beteten dabesan Kietebe Alkarteak antolatutako jai honek. Aurton, abuztuaren 27-tik 29-ra hemen izarrako frontoien gehien bat ingo dizen jarduera asko, eta, umei eta haien familizei zuzenduako jaizek dizela esaten du gure taldetik. Esan beharra dago, sortxirak laurden gutxitan lehenengo Zizili Txikiren harrera izango dugula txistulariekin. Gero hemen jarraian, izarrako frontoian, sortxiretan puntuetan, pregoia eta txupina egongo da jaiei hasiera emateko. Gero jarraian, jaitxiera egongo da, kiskiz ile apaindigir arte, eta han eukiko duzue aukera Zizili Txikerekin argazkiak ateratzeko fotokola eta musika bizian be edukiko duzue sarki taldeagaz. Eta gero bebai igoera bat egiten da, eta azkenean BDH-ekin guru tarte buru handiak eta egongo dira hemen parkean. Abuztuak 28an eguena, hasten da eguna 10-ratan Dianarekin, gaiteroekin, auzoko auzoko kaleetatik. 11etan Kietebeko kale jira aukiko dugu, hemendik hasita, izarrako frontoitik hasita, azokatik pasata, goiko plazatik pasata eta hemen amaitzen. Gero ja arratsaldien 6 laurden gitxabetan daukagu magoa, eta ondoren erraldoien tailerrak eta aurpea margostea. Gero 7:00 sesenak aukiko dugu, eta ondoren Saiborrekin disko festa. Arkitzuteko sesenak sesenak benetazkoek entzierro bat izango da gorpilduna, ez duzoko menokingo sesenak benetazkuek. Eta gero amaitzuteko izango zandan azkenengo gune abuztuek 29 eta bebai 11etan kasu honetan hemendik hasite auzoko kalietatik zehar Dianak eukiko duguz berriro be gaiteruekin batera. Gero 12:00 bitza festa, eta horretarako eskatuten du parte hartzaile guztizeri ekartie, baino jantzize neoprenu eta igerituko betaurrekuek. Eta gero arratsaldera pasaten gara, eta gero izango zandan 6 puntuen hemen izarko frontoien motz pailazuen ikuskizune. Jarraizen, txokolata die emongo da, orduen eskatuten da ohar modure, ekartie bakoitzak bere dalontzize etxetik, eta ilara bat ingo da hori dana. Eta gero, bitartien eukingo dugu erraldoi txikizen agurre edo despedidie, eta horretarako dantzaldi bat eskiniko dabila hemen frontoien. Gero jarraizen, okingo dugu girutzeko musikie 7:30 inguruen, eta gero kalkuleten da 8:30 urezko unikornioa eta zuzko zezena. Zuzko zezenan parte harteko derrigorrezkoa da arropa luzierutie, buru estreta, eta igual esaten du aurton begizek zeuzer erutie por su acaso. Eta gero izango zandan jaizerian amaiera bat emoteko, betiko moduen Zizili Txikiren doluzko ibilaldize, horrezku pregoilarizeri eta txupineriari, gero ros dantza eskolak ingo daue eskaini dantza bat amaieri emoteko, eta gero Zizili Txiki ingo damen izarrako frontoien. Eta hau izango zandan aurteko programie, esateko bebai kartelak egongo dizela herritik zehar ipintze, QR bat deskargateko bai euskaz eta bai erderaz. Gero bebai gure sare sozialetan ingo da argitaratu programie, Kietebe erraldoiak bai webgunie, Instagram eta Facebook. Eta eurizeitzen badauen eskola publikoko karpan izango diz ekintze guztizek esparru kaletik sartuteko eskolako karpan. Eta hau izango zaren dana, eta nadiari emango txat berbie. Bermeoko udaletik lehenengo eskerrik asko, itzen duzuien lana urtero, lortu duzuie auzo baten jaizek berbiztuti osta bere. Eta, eurek azaldu da bien moduen, izango diez 3 egun, ekintzez beteriko egunek, orduen anime, adin guztizentzako dau, aukeri etorteko eta ondo pasateko.